Lezoko txoko pertsonaia eta eraikin nagusiak ezagutzeko mapa bat sortu dute, Errota Guraso elkarteak Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin eta udalaren babesarekin osatu du. Udalak Errotarekin batera, Guraso elkartearekin batera, ekainean aurkeztu genuen mapa hau. Mapa hau kokatzen da Lezoko herriaren txoko pertsonaia, naturgune eta hainbat eraikinak inkluso aurkezteko proiektu bezala edo ezagutarazteko proiektu bezala. Mapa hau koloreztatzeko da, alegia horrekin jolasteko, transmititzeko, azkenean Lezoko memoria transmititzea ere bada. Proiektu hau esan bezala Errota Guraso elkarteak sustatutako proiektu bat da, Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin gauzatutakoa, baina udalak beti mantendu du edo eutsi dio horri, herritarrek edo herri proiektuak babestea, diruz laguntzea edo bestela laguntzea, dituen baliabideekin laguntzea, eta batez ere Lezori ekarpena egiten badio, Lezoko herritarrak aberazten baditu, are gehiago. Izan ere, Lezoko herrian nahi dugu izatea herri hezitzaile bat, euskalduna, parte hartzailea. Horregatik, elkarteek egiten dituzten proposamen eta proiektuak babestuko ditugu beti, eta honekin batera gonbidatzen ditut gainerako proiektuak ere aurkeztera eta lantzera. Pixkat mapa kokatzeko nondikan sortu den, Errotak egin genuen halako hausnarketa txiki bat, Errotan, eta pixka bat ikusi genuen nahi genuela egon herriko kultur bizitzan parte aktibo bezala. Bestetikan ikusten genuen genitula behar batzuk eta behar horiek lortzeko, dirua lortzeko edo, pentsatu genuen mapa bat egin genezakela. Pirritx eta Porrotxek bere garaian Euskal Herriko mapa bat atera zuten eta mapa ua eredu hartuta, Lezon ere antzeko zehozer egin genezakela. Gero egia da, mapa handitzen joan zela, eta ikusi genuenak kaso, zela material bat herri guztiari zabaltzeko modukoa. Eta orduan, udalari erakutsi genion. Mapan prozesua, behin ideia edukita mapa bat egingo genula, erabaki genuen ze elementu, ze eraikin, ze pertsonaia sartuko genitun. Gero, pertsonaia eta eraikin eta elementu bakoitzari zenbaki bat jarri genion, eta maparen atzekaldean zenbaki horrekin bakoitzari zegokion azalpen bat. Mapa handitzen joan da, elementuak gero eta gehiago. Orduan, pentsatzen dugu artefaktu interesgarri bat sortu dela. Mapan agertzen den puntu bat da Iparragirre erreka. Izen gehiago ere baditu, baina guk mapan Iparragirre erreka bezala aipatzen dugu. Hemen azpitikan pasatzen da, eta maparen azalpenetan dagoen ezaugarrietako bat da, naiz eta gaur egun eraikin batzuk eta ez dauden, erreferentzia egiten zaiela. Eta adibidez, Iparragirre errekaren azalpenetan agertzen da, hemen bazela garbitoki bat gaur egun ez dagona. Badaude baita ere, memoria historikoari lotutako lekuak, izan daitekela Sotxoko lo lekuak adibidez, edo barrakoiak, Iparragirreko barrakoiak, badaude pertsonaia esanguratsuak ere bai, Miren Gezala, edo Koldobike Gezala, edo Patri Urkizubea ere, badaude elizak, naturringuruak, errekak, denetik pixka bat. Eskerrak eman noski parte hartu duten guztiei, izan ere proiektu hau hezkuntza foroan aurkeztu zen eta hezkuntza foroan ere zabalkundea ematea proposatu zen eta horrekin bat egin zuten, eta Errotari, Pasaia Lezo Lizeoari eta bai hezkuntza foroan parte hartzen dutenei eta bestelako bidelagun guztiei eskerrak ematea udalaren partetik, hau gauzatzen laguntzagatik eta hau besteagatik. Esan behar dugu, guk ez degula ikerketa lanik egin. Hemen dagoen informazio guztia, lehenago beste jende bat, artxibotan, etxez etxe, informazioa biltzen eta testigantzak biltzen ibilizelako badagola. Orduan, esker bat haiei eta aitortza bat haien lanai.